Kaixo, ongi etorri denoi. Prest zaudete zuen platera tresnarik boteretsuena bihurtzeko? Gaur hori etxe ikusiko dugu. Elikadurak nola lagundi ezagoeken indartsu eta bizitasunez zahartzen. Kontua ez da zahartzea gelditzea, ezinezkoa litzateke hori, baizik eta prozesu hori gure alde jartzea. Aipu honek umore puntu batekin primeran laburbiltzen du gure jarrera. Azken finean, garantzitsuena ez da zahartzea zailestea, baizik eta prozesuari modu positiboan eta batez ere proaktiboan heltzea. Goazen horretara. Eta horixe da gakoa, pentsa ezatzu, zahartzea zailestesina da, bai, deno goaz bide horretan, baina bidaia horren kalitatea gure esku dago. Zuk erabakitzen duzun maldapikoa edo bide leuna nahi duzun. Eta janaria, zineztziala ez, bide hori leuntzeko dugun tresnarik onena da. Goazen lehenengoalekin, eta agian garrantzitsuenarekin proteina. Zergatik? Gure gi-armasa babestea delako sendo eta independente mantentzeko oinarria. Ikus dezagun zergatik den hain erabakigarria. Hona hemen gure etsaia, nolabait esateko sarkopenia. Izen arraro honek errealitate oso simple bat eskutatzen du. Giharrak galtzen baditugu, autonomia galtzen dugu. Baina lasai, ez larritu, badaukagulako horri aurre egiteko arma oso indartsu bat. Eta begira, analogia hau oso indartsua da. Pentsa ezazue zuen giharrak urrezko txamponak balira bezala. Zenbat eta gehiago zaindu eta gorde orain, orduan eta aberatsagoak izango zarete osasunez etorkizunean. Ez utzi inori altzor hori lapurtzen. Ondo, baina nola ziurtatu nahikoa proteina jaten dugula? Badago arau tonto bat, baina oso eraginkorra. Begiak ian. Alegia, begiak zituzten edo izan zitzaketen elikagaiak jatea. Animalia jatorriko kalitate handiko proteinak identifikatzeko modu oso zuzena da. Baina noski, ez da dena arragia eta arraia izango ez da. Baditugu beste aukera batzuk oso indartsuak gainera. Landare jatorikoak, lekaliak bezala. Edo esnekionak, jogur natural bat edo gazta pixka bat, aukera zoragarriak dira gure dieta berazteko. Eta adi, hau da seguruenik eraman beharreko aholkurik garrantzitsuena. Zein da sekretua? Ziurtatzea proteina dagoela zure ortodu nagusi guztietan. Ez bakarrik bazkarian eta afarian. Bai, ondo entzun duzu, baita gosarian ere, horrek benetako aldea eragiten du. Ondo, proteinak alde batera utzita goazen bigarren puntura. Askotan ahaztu egiten zaigun zerbait, baina funtsezkoa, hidratazioa. Uste baino askoz garrantzitsua hau da, batez ere adinan aurrera goazen einan. Hemen gerkatzen da gauza bitxi bat, erronka bat. Adinan aurrera egin ala egarri gutxiago sentitzen dugu. Gure korputzak ez digu abizatzen, baina gure urbeharrak berdin sarraitzen du. Deskonexio arriskutsu hori oso kontuan izan behar dugu. Orduan, zer egin? Oso simplea, ez itxaron egarre izan arte. 3 trikimailu txiki. Bat, izan beti urbotila bat biztan. Horrek gogoraraziko dizu. 2, ohitura bihurtu otordu bakoitzean urbazo bat edeatea. Eta 3, ura gustetzen ez bazaizu, bota limoixerra bat edo menta hosto batzuk. Ez dago aitzakiarik. Eta 3. puntuan, goazen azkar ikustera gure burmuina eta ongizatea zaintzeko ezinbestekoak diren mikroelikagai batzuk. Erraz zertatu ditzakegun puntu oso garrantzituak dira. Ikusiko duzue. Hasteko omega-3. Hau da, gure burmuinaren erregaia olioa. Gantzosasun honek gure neuronak malgu mantentzen laguntzen ditu, memoria zaintzeko. Non aukitu? Batez ere arrain urdin txikietan, sardinak edo antxoak bezala. Intxauretan eta txia hasietan ere bai. Eta gogoratu, arrain txikiak beti hobe. Jarraian, D vitamina, eguzkiaren vitamina deitzen dioguna. Kontuz honekin, funtsezkoa da hezurrak sendo mantentzeko eta gure defentsak indartzeko. Baina bere iturri nagusia ez dago platerean, zeruan baizik. Eguzkia da. Horregatik, gabezia hain ohikoa da. Beraz, eguzki pizka bat hartzeak, beti kontuz, mirariak egin ditzake. Eta azkenik, B-gamma vitamina. Hau da gure energiaren txinparta, bizitasuna ematen diguna. Funtzio kognitibo egokia izateko ezinbestekoa da. Baina hemen ere, adinan aurrera, gure gorputzari gero eta gehiago kostatzen zaio ondo zurgatzea. Beraz, garrantzitsua da noizean behin zure mailak kontrolatzea. Oso ondo. Orain arte,
teoria asko ikusi dugu, ezta? Proteina, ura, vitaminak, baina nola jartzen dugu hori guztia praktikan? Nola eraiki dezakegu plater perfektu bat otordu bakoitzean? Goazen hori ikustera. Begira, hau da zuen iparrorratza, mapa. Oso erraza da. Imaginatu zuen platera, erdia beti barazkiz beteta. Kolorez, zuntzez, vitaminez, beste laurdena gure proteinaz, giharren altzorraz. Eta azken laurdena, energia emandu digun zerbaitez. Zereal integralak, patata, ezin errazagoa izan. Eta honekin geratzea nahi nuke. Zuen platera ez da janaria bakarrik, ez da tramite bat, zuen etorkizuneko osasunean egiten duzuen inbertsio zuzena ba. Otordu bakoitzean zuen independentzia eta bizitasuna elikatzen ari zarete. Beraz, galdera hau bota dizuet. Zer aldaketa txiki egingo duzu gaur? Ez bihar, gaur. Zure etorkizuneko zu horrek eskertuko dizu. Eskerrik asko hemen egoteagatik eta on egin!